Haurtzaroa kolonizatu dugu gure ume denak hipereginez. Hiperaktibo, hipersexualizatu, hiperkonektatu eta hiperkontrolatu. Umeak gure eskaparate bihurtu ditugu eta gainerako umeekin konparatzen ditugu. Euren gain eraikitzen ditugu gureak soilik diren fantasia eta espektatibak. Zeharka bada ere gu helduok elkarren artean konparatzen jarraitzeko. Oker egongo gera akaso, baina iruditzen zait horregatik auspotzen diegula hainbeste umeei euren autoestima. Umeei izateagatik soilik paregabeak izango balira bezala. Eta zena ez ueba esatea, ume denak ez dira bereziak, desberdinak baizik. Hemen gainera denari hasieratik atera behar zaio etekina. Haurtzaroa ere zukutu egin behar da, errenditu, aprobetxatu. Hezkuntza ematen diegu ahalik eta profesional onenak izateko. Eta ikastetxe askok horixe bera saltzen dute gainera matrikulazio garaian. Esango dizute profesional onak sortuko dituztela. Jakingo dutela algebrak mingain puntarekin ebazten. Hain izango direla elean izan honestuten erabili beharrik izango Google Translate. Hain kompetenteak non bera bakarrik izango den ekipo. Eta galdetzera nator eta ume, noiz utziko diogu izaten ume? Noiz utziko diegu aspertzen, beste helbururik gabe jolasten, ondo pasatzen, euren kasara heltzen, bakarrik erortzen eta zutitzen. Hezkuntzak erreproduzitzen du izateko modu bat, eta niri behintzat modu horrek zalantza handia sortzen dizki. Ez dakit zer irudituko zaizuen zuei, ados zaudeten edo ez zaudeten, horretarako daukazue beheko parte guztia idazteko, baina iruditzen zait gure esperantza bakarra kontzientzia sortzea dela. Mundu hau erotu bada guk erotu dugula erakusteko. Kontzientzia hartzeko, gure umeak ez daitezen izan gu garen bezain normalak, su normalak.